Arikoitz, ernaitza liburuetan gaude, zuen galerak. Bueno, galerak ondikan ezintu zehaztu, ez dugu ikuspen bat egin, eta gaina pixka nahi zain nago direiniak eta zer duten dieten, elektrizistak, arotzak eta 2000-etako azkagu batetik materialean. Kaltek egon diela, ez di izugarriak izan, zelan asko indumen jendeak gauza biltzen eta bar, benetan esketu horretan gaina. Auzotarrak eta ez, ezagunak eta... Auzotarrak, ezagunak, denetatik lagunak, eta bestetik hori pixkat gremiok zehaztuko izuten kopuruak. Bain, aipatu nahi dut, bai gurek ez neria eta bai denena dela, pixkat nola bideratuko dian gauza guztiek, segura konsorziora bideratzen gaitu ezte, eta bar, eta pixkat, eta ongora bera guztietaz aparte, gainera hori, pixkat ez jakintasun hori eta ditzen dezut, ez dintuk egatzuten da dena, hori ere argitu nahian gabiltza. Ondoren komunetako lana izango bat, lan... Espero dezagun ondoren horretan, pela burra mintzat argitzea pixka gauza modian. Baina zenbataino sartu zaitu duraz? Metro erdi tarte hortan, kanpoan egon zena, baina pixkat gutxio, 10 zentimetro gutxio, pixkat filtratu. Eta horretik pixkat ibilizina dela gauzak bintzat jasotzen da, liburuk eta ikusi daiteken ez hor. Egindako lana pixkat efektiboa izan zen. Eta zentzen ditu ematez ere, gora, goiko altzan gorena eta referentzi bezala hartuan metro bat, metro zapzikotik gora jartzen genuen. Kaixo Irati? Iraguz gozotegian gaude, hemen Zubeak kalean. Zenbataino, sartu zen ura? Sartu da eta dena eraman du. Dana, baino, Dena. Bai. Dana eraman zula, mesean guztia? Dena. Frigorifikoa, flotatzazte hori. Eta dena eraman du. Eta goizen, iriki dugu eta dena tea da. Eta goizian hasi izate eta hemen lokatza izango zen, nagusi? Bai, lokatza dena eta dena botatzen. Eta ez bat bakizu, egun osoa? Egun osoa, zortzitatik. Lokatza bot, atea eta atea? Eta hola galerak eta ze izango diandik? Bai. Eta sukaldia edo, bai. Eta zer da galera handik, sukaldian? Bai. Dena dago. Sofa, dena lokatzen. Dena, karo. Eta horre jaztuko lioko? Ez er. Dena botatzeko izango? Dena botatzeko edo abertzen behar den. Sukaldia ere bai? Sukaldia, motorra. Dena. Gaizki dago, dena botatzeko. Egun batzutako bakazue, garbiketa lanak, pixkate ebaluatzea, ze galera duen da. Nabez esaten dut. Eskerrezko. Bueno, animo. Vale. Bueno, gracias. Vale, ya.